Bideo honetan ikasiko dugu nola trazatu 55 graduko angelua eskuaira eta kartaboiarekin. Orain badugu R lerroa eta imaginatu M puntutik trazatu nahi dudala R lerroarekiko 55 gradu osatzen duen beste lerro bat, S lerroa. Horretarako, erabiliko dugu eskuaira eta kartaboia. Hasieran gogoratu oinarrizko posizioa erabiliko dugu, hasteko, eta oinarrizko posizioan eskuairako hipotenusa geratzen da hasierako lerroko norabidean. Beraz, gogoratu 55 graduko angelua egiteko, erabili behar ditugula bi elementu hauek. 55 graduko angelua egiteko, egin behar dugu angelo zuzena egiten genuen mugimendu berdina. Hau da, eman buelta eskuairari. Hemen, bagenun angelo zuzena, baina hemen baditugu 55 graduko angelua. Beraz, presio osoa egiten diogu kartaboiari eta pixkanaka kokatzen dugu eskuaira pasa behar duen puntuan, kasu honetan M puntuan. Hartuko dut emaitza egiteko arkatza eta trazatzen dut S lerroa. Momentu honetan, hemen, egin dut 55 graduko angelua. Imaginatu orain, egin behar dugula 125 graduko angelua. Kasu honetan, egingo duguna, izango da, lehenago angelo zuzena, gehi 55 ekoa. Hemen badugu 55 ekoa, oso modu erreza angelu hau 125 ekoa egiteko da, angelo zuzena goian jartzea. Hemen dago angelo zuzena, beraz kasu honetan bi angeluen batuketa egiten ari gara. Eta adibidez, T lerroa da angelo zuzena gehi 55 gehi angelo zuzena, hau da 125 gradukoa. Eskerrik asko, edozein gauza galdetu.